Kaixo guztioi, urrengo bideoan ariketa hau batziko dugu, erorketa askea edo erorketa vertikaleko problema bat da. Esaten digute daukagula pilota bat jaurtiko duguna 15 metroko segunduko abiadurarekin gora, ulertuko duzunez pilota gora egingo du, eta gero berriz ere jausiko da. Eskatzen digutena da, ea zenbatekoa izango den altuera hori, bai? Eta horretaz aparte, ea zenbat denbora behar izango duen horra heltzeko. Bale, ariketa hauek, erorketa askea edo erorketa vertikaleko ariketa hauek planteatzen dugu gure lerroa modu vertikalean idatziz, esaten dugu lurra izango dela 0. posizioa, horretaz aparte gu badaukagu pilota bat, zein jaurtiko dugun abiadura batekin goruntz, beraz positiboa izango da 15 metro segunduko, eta bestalde batetik badakigu ariketan mota guzti hauetan, daukagula azelerazio bat, gravitatea dena -9,8 metro segunduko, zergatik da negatiboa, beherantz aritzen delako, bale? Gora doazen gauzak positiboak izango dira, eta bera aldiz negatiboak. Galdetzen digute, azelerazioa daukagunez, HZUA bezalako higidura batean aurkituko gara, eta bere ekuazioa goratzen bale ditugu da S berdin S0 gehi V0T gehi bat zati bi ate karratu, non azelerazio hori gravitatea izango den, eta bestalde batetik V berdin hasierako abiadura gehi azelerazioa gravitatea izango dena, berz ere bider denbora. Horiek dira gure bi ekuazioak erabiliko ditugunak. Bale, joango gara begiratzen ea zeintzu diren ezagunak eta zeintzuk ez ezagunak. S0 badakigu 0 izango dela, beraz ezaguna da. V0 esaten digut 15 metro segundu dela, beraz badakigu. Azelerazioa izango da gravitatearena, beraz badakigu baita ere. Galdetzen digute ea zein altueratara helduko den. Bale, gozatu bat ulertu behar duzuena. Nik daukadanean, bale, imaginatu, pilota bat. Eta pilota horrek egingo duena da hau bezalako higidura bat, ezta? Eta hemen bukatuko du. Eta momenturen batean hemen goian egongo da. Abiadura aldatuz joango da, ezta? Hasiera batean badaukagu abiadura bat 15 metro segundukoa dena, hasierako abiadura, bukaeran izango dugu abiadura bat ez daukaguna, eta hemen goian beste abiadura bat izango dugu. Ulertu behar duzuna da, pilota gora egiten duela geroz eta abiadura txikiagoarekin, helduko da momentu batean zinetan geratuko den, oso denbora tarte txiki batean, eta gero berriz ere behera egingo du. Behera egiten duenean abiadura beranzkoa izango da, beraz abiadura hori negatiboa izango da. Baina guri interesatzen zaiguna da, ea ze gertatzen den puntu gorenen honetan, bale? Goian dagoen puntu horretan. Hor jakin behar duzuena da abiadura nulo izango dela. Justo puntu horretan abiadura 0 izango da, justo hor geratuko delako. Bale? Eta hori da, zuek hemetik aurrera beti erabili beharko duzuen datu bat. Hau da, altuera maksimoa lortzeko jakin behar duzuna da abiadura berdin 0 izango dela. Hori da, nolabait zuek jakin behar duzuen baldintza. Beraz, zertan laguntzen digu horrek? Abiadura hau baita ere dakigula. Aldiz ezagunak izango dira denbora, bai? Eta posizioa. Zergaitik egin dugu guztia. Bai guzteko ez daukala zentzu gehiagirik hemetik astea, zergaitik hemen ditugalako bat eta bi ez ezagun, S eta T, eta zinezkoa izango dugu biak batera ebastea zergaitik. Gu ez dakigu zein den altura maksimo hori. Gu badakigu altura maksimo horretan abiadura nulo izango dela, baina ez dakigu zenbateko altura izango duena. Beraz, ez dakigu. Baina bestalde batetik, bai, erabilizakegu ekuazio hau. Zergaitik, ez ezagun bakarra denbora izango delako. Beraz, ekuazio hau erabilita, hona etorriko gara, V goian dagoenean, badakigu 0 dela, bale? Beraz, ja, zuzenen idatziko dut. 0 berdin V0, hasierako abiadura izango da 15 positiboa, gehi azelerazioa negatiboa dena, -9,8 bider T. Hau da, 0 izango da 15 -9,8 T, lehen mailako ekuazioa. Hau da, 9,8 T, egin dudana da, hau ona ekarri, berdin 15. Berdin 15. T askatzen dugu, eta T ematen diguna da, egiten duzu garkola, T egingo dugu zinten zatiketa, da 15 zati 9,8. 15, hau, dago eman da, metro segundutan. Hau, metro zati segundu karratu, beraz emaitza izango da segunduetan. Eta ematen digun emaitza izango da, 1,53
segundu. Hau izango da zenbat denbora behar duen altuera maksimo hori lortzeko. Oraindik ez dakigu zenbatiko izango den distantzia hori, baina bai badakigu zenbat denbora eman duen. Beraz, bigarren galderari eman diogu erantzuna. Orain lehenengoa kalkulatu behar dugu. Eta zelan kalkulatu dugun? Ja badakigu zenbat denbora. Horrek esan nahi du, lehen ez ezaguna zena ezagun bihurtu dugula, eta orain ez ezagun bakarra izango da gure S. Hau da, hau getatu guztiak baditugu ja. Beraz, egin behar duguna da teori sartu, eta S, hau da, zenbateko distantzia egin duen, zenbateko altuera lortu duen, emango digu. Horretarako egin behar dugu oso bakarra da, lortu dugun denbora, hemen sartzea, eta ekuazio hau ebazten lortuko dugu, txukunduko dugu pizkatxo bat hau guztia, eta egingo dugu eragiketa hori. Beraz, esan bezala, hemetik idatziko dugu, lortu dugun T izan dela 1,53 segundu, denbora horretan helduko baita gora, eta orain formula hau erabiltzen, joan gara gauzak ordezkatzen. S, oraindik ez dakigu, S0 esan dugu, nola lurretik abiatu den pilota badakigu S0 dela 0. Hasierako abiadura positiboa, amaos bider T. Gehi bat zati bi, parkatu, ze denbora badakigu ja zein den. Denbora esan digute, izango da amaos bider bat, 1,53. Gehi bat zati bi, azelerazioa da, minus bederatzi, 8. Eta orain, biderkatu behar dugu, bat, 1,53, lortu dugun denbora, karratura, eta joan bargara, eragiketa guzti hauek egiten. Kalkulak egin ditut eta horrela geratu zait, lehenik eta behin 0 kendu dut, hemen agertzen den kalkulu hau zenbaki hau ematen dit, hau bider hau ematen dit 4,9, eta hau karratura ematen dit 2,34. Eta azkenik egin dut hau bider hau, eta ematen dit 11,47, eta kenketa eginez, lortzen dugu emaitza finala, izango zela hau. Eta hau izango da gure pilotak hartu duen altuera, nik horrela jatzekut, S maksimo. Liburu batzuetan atxe agertzen da, baina ni helburua da, ariketa guztiak modu berdinean ebazta beti S erabiliz. Batzuetan, liburu batzuek egiten dutena da, igidura vertikala agertzen denean, S erabili beharrean H edo ISA erabili beharrean I, eta badirudi bi ekuazioz berdin direla, baina azkenean da erabiltzea ekuazio mota berdine, baina ulertuz azelerazioa negatiboa izango dela. Eta hau izango zen guztia.